lehenengo eta behin eskerrik asko gonbidatzearren, ze gu gara talde horretakoak egiten dugu, baina ez dugu pentsetan gurie praktika hon bat izen leikenik, ez? Gero, kontatzen dozu nien, esaten dozu, bai, egize da, igual beste batzuei balixo dotzie guk egiten dugunak, ez? Bueno, Espri nik uste dut danok ezagutzen dozuela, baina badezpada enpresen garapenerako euskal agentzia da. Enpresei laguntzen dotzegu lehiakorragoak izaten, bere garaian berrikuntza politikak aplikatzen, eta orain adimen artifizialean sartuta gauz, digitalizazioan, horrek dira ongo erronkak. Orain dela 51 urte sortu zen, Bilbon, industrian eta industriaren eraldaketa guztia egiteko asmoarekin, eta euskerak ez dago inolako presentziarik euki 2000 urtea edo heldu arte, hain zuzen be, industriara sailburu euskaldun bat heldu eta euskerarekiko sensibilizazio hori hasi izan arte. Guretzako urte klabea 2015 urtea izen da, hain zuzen be, euskera, gure lehenengo euskera plana egin gendun, bueno, orduan, apur bat, etxeko plana zan, 2019an ja egin gendun euskeraren plan estrategikoa, eta hor hasi gara gauzak apur bat serioago hartzen. Serioago ez dago esan nahi egun batetik bestera gure erakundea euskaldun dugunik inondik inora. Eta gu euskerarekin identifikatzea kostatu eginda, baina azkenean emaitzek, gero ikusiko dugu zen emaitzek, erakusten dabe zeozer lortu dugula. Praktika bi ekarri dodaz, eta bata da esprikoa, espri bakarrik, baina bigarrena da espri taldearena. Espri taldea osatzen dabe parke teknologikoek, hemen dau parke teknologikoko lankide bat, espri lurrek, arrisku kapitalak, BTI nazioartekotzeko erakundeak, bi karabak, eta uste dut horrek direla danak, ez? Bueno, lehenengo praktika, hizkuntza irizpideak lan hitzarmenean. Praktika txikitsua da, ez da gauza handi bat, baina nik uste dut honen eragina importantea dela. Lortu dugu, 2021ko abenduan sinatu zen lan hitzarmenean, 76. artikuluan hizkuntza irizpidea jartzea. Alde batetik, Esprik, Euskal Autonomia Erkidegoko Administrazio Orokorrari atxiketako sektore publikoko erakundea den aldetik Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza irizpideak beteko dituela, eta bestea, Euskara plan badaukala, hizkuntza ofizialak erabiltzeko jarraibide orokorrak jasotzen dituena, eta bertan lan egiten duten pertsonen artean euskararen erabilera sustatzen duena. Non diktator praktika, guk 2015an euskara batzordea eratu gendunean, argi euki gendun enpresa batzordeko ordezkari bateko regon beharre bala. Zuzendaritzako ordezkari batzuk beba dauz, baina enpresa batzordekoak bebai. Eta hau da, enpresaren eta langileen arteko hitzarmen bat. Orduan, nolabait konpromisoa hartzen dabe alde biek, bai langileek eta bai zuzendaritzak. Hau egiteko asmotan ibili ginean, alegindu ginen beste lan hitzarmen batzuetan ia euskera eta hizkuntza irizpideak agertzen ziren ikusten eta egia esan ez gendun gauza hondirik aurkitu. Da orduan, praktika hon bada. Baten bati balio gotze, zoragarri, hemen daukezue. Eta egiz esan gatxa itzen, bai langileen aldetik, langileen ordezkarien aldetik, eta bai enpresaren aldetik borondate ona egon zalako. Eta bigarren praktika ona euskera sariak. 2015an euskera plana martxan jartzearekin batera, pentsatu gendun euskera sariak egingo genduzala. Urtean zehar euskeraren alde lan egin daben personak saritzeko, edo konprometitu diren persona horiek saritzeko, eta bi modalitate sortu genduzen, alde batetik, urtean zehar hizkuntza profila lortzen dabena saritzen da.
Eta beste alde batetik, saritzen da, urtean zehar, euskeraren alde, zeo zer edo praktika hon bat martxan jarri dabelako, edo bere implikazioagatik, ez? Eta emaitza izan da, 2015-etik 2021-eko epean, 27 sari banatu dugu zela, 10 hizkuntza profil, eta 17 lankidek proposatuta. Hasieran, euskera batzordea zen, euskera sariak erabakitzen ebazena, baina gero pentsatu genduen, eta zergatik ez dugu jendea implikatzen, lankideak implikatzen, eta orduan hasi ginen, oraintxe azaro bueltan edo, egingo dugu, zabalduko dugu mezu bat, langileen artean, eta hau baita esprit talde osorako, eta esango zegu, zure ustez nor da zure erakundean euskeraren alde lan egin dabelako, edo konpromiso bat hartu dabelako euskera saria merezi dabena, eta orduan langile bakoitzak proposatu behar dau izen bat. Izena proposatzearekin batera arrazoia be eskatzen notzegu esaldi baten, esatea zergatik proposatzen daben persona horren izena. Eta boturik gehien edo proposamenik gehien jasotzen dabena, hori saritzen dugu. Zema jentek parte hartu da, hori 2018an hasi ginen egiten. Lehenengo urtean 40 hartu eben parte, bigarrenean 52, gero 35 eta gero 32. Parte hartzea handia da, ez, eta, batzutan gehiago, beste batzutan gitxiago, baina parte hartzen dabe eta lankideen esku dago hori erabakitzea. Honen onurak dira, sari bat jasotzie beti be posgarri dela, bronka bat jasotzie baino, posgarri hau bintzet bai, eta gero euskeraren aldeko ekimenetan jentie gehiago implikatzen dela. Nahiko genduke gehiago implikatzie eta lankidek gehiago parte hartzie. Baina, horretan jarraituko dugu eta ez dugu amore emongo. Lehen kontatu dutzu edana, esan dutzu edana, batzutan pentsetan dugu gureak ez daukala inolako eraginik eta egiten duguna igual, barrura begira ondo, baina kanpoan ez daukala eraginik, kanpoan zeo zer lortzen dugu. 2020 urteko inkestan, 21 urtean egindako inkesten emaitzak dira, bezeroen arretarako zerbitzuaren bidez esprirekin harremanetan euskera erabiltzen edenak 2,67 ziren. Eta nik esaten eban, esprire deitzen da benen 2,71ak bakarrik daki euskeraz, ezin eskoa da. Osea, jende gehiago jakin behar da. Gauza batengatik edo besteagatik 2022an kopuru hori 1,25 igo da. Eta hau, datua ondo dago, baina harritzekoa da, 2,71atik 1,25erako jauzie, harritzeko modukoa bada. Gero egiten dugu zen asebetetze inkestak gure bezeroen artean, bardin, 9,9 betetzen eban orain dela urte bete terdi euskeraz, eta orain 20ak betetzen dau. Bezeroen asebetetze inkesta euskeraz betetzen dabenak be, saltua emon dabe 9,9tik 14,6ra. Eta hornitzaileen asebetetze inkesta euskeraz betetzen dutenen kopuruan be, igual, salto txikiagoa da, baina 10ko langa gainditzea lortu dugu, eta 12,5an gauz. Orduan, batzutan sensazioa da egiten dozunak ez daukala inolako eraginik, baina, denbora aurrera joan ala, ikusten da, eragine badaukela, eta ez bakarrik barruen, baite kanpuen behaz. Barrure begire zer lortu nahi dugun, edo zeintzuk diren gure erronkak, argi dago esprine euskeraren erabilera areagotu nahi dugula. Egia da, lan munduan, euskeraz ikasi daben personek ja unibertsitatetik urten eta lan munduan txertatzeko, lan munduan, laun mundu euskaldun baten txertatzeko arazoak daukiezela.
ze lan mundua momentuz ez dago euskaldunduta, eta euskara erabiltzeko zailtasun asko dauz, eta sprint bardin gertatzen da. Sprint euskara erabiltzeko aukera daukie bai, baina gure lan egiteko era dana gehiengoa gaztelania da. Eta orduan asko kostatzen da lanera sartu, eta giro oso erdaldun baten norberak euskeraz egitea. Gure erronka hori da. Eta gure bezero eta hornitzaileen aurrean erreferentzia izan nahi dugu, eta horretarako badaukagu ekimen batzuk, eta azkenien ikusi da gure bezero eta hornitzaileek gerota gehiago konturatzen diela esprirekin harremana euskeraz izateko aukera badaukiela. Gizartearen aurrean ere eredu izan beharko gonke, eta industriaren eta hizkuntza kudeaketaren arteko zubilana egitea, horretan jarri doguz martxan ekimen batzuk, eta nik usteot emaitza politak emoten ari direla, da horretan jarrituko dugu. Eta orain suposatzen da, nahi bau zuek alderaren bat egin aldo zuela. Eta hemen nago ni erantzuteko. Ez daki denboraz pasatu nazen, baina ondo ez?